Garazi Arrula, kaixo. Kaixo. Kamerak piztu aurretik, aitortu didazu idazle lanaren zati hau, ez zaizula bat ere gustatzen, are gehiago horrekoan Laba elkartean aurkeztu zenuen liburu berria, Lurraz beste, batez ere lagunen aurrean, eta lire sufritu zenuen aurkezpen horretan. Bueno, bai lagun hartan eta etxean nengoen, eta alere bai, beti deserosoak zaizkit esanen dugu lan, besterik ez esatearren deserosoak zaizkit bai kamarak eta aurkezpen kontuak nahi esan bai. Horrekoan Euskal Herri Irratian zenioen, batzutan liburua defendatzeko asmatu behar izaten dituzula argudioak a posteriori. Bai, bueno, azkenean norberak idazten duenean ez du salmenta horretan pentsatzen, ez behintzat nik, ez gaude etengabe justifikatzen zergatik egiten dugun hau edo zergatik beste edo gure lehenengo hainez gure, baina nire esan beharko nuke lehenengo kezka da edo ipuina ongi egituratzea edo ipuinari ematen zaion erritmoa edo dena delakoa ez eta gero hori argitara aterako denean orduan aurkezteko egin behar dalako diskurtso bat edo beste narrazio bat eraiki, ez? Aurkezpen kontuetarako eta justifikatzeko pixkat hori egia da. Nik neuk ikusle edo irakurle modura ez dut bat ere maite, esaten diatenean nola irakurri behar den liburua, ez? Orduan nahiko nuke hortik pixkat ihes egin. Atentzio eman dit honek, sentsazioa dudalako kontrakoa gertatzen ari dela, gero eta gehiago direla gutxi idatzita edabideetan presentzia handia duten idazleak. Aurreko batean, halako elkarrizketa batean, kontu hori atera zen Angel Errorekin. Esan zuen berak joera hori dela. Behar bada bihurtzen dira ere, idazle beste generotan, ez, bazuta begile adibidez, edo beste nolabaiteko testuak idatzi behar dituzte, baita jakin badakigulako hemen oso zaila dela Euskal Herrian, oro har esanen nuke, baina behintzat gurean oso zaila dela hortaz bizitzea eta beraz beste lan batzuk ere izan ohi dituzte, baita idazle profesionalek ere. Eta bai, egia da, behar bada eskatzen diegula edo zeigula asko ez, iritzi bat izan guztiaren gainean edo ez dakit banik. Zer rol eduki behar du idazleak, zure ustez? Zer rol gizartearen aitzinean edo publikoki? Bueno, lehenik eta behin konprometituta egon literaturakin, pentsatzen dut, eta bere lanarekin, esan nahi dut izan daiteke konpromiso estetiko bat, baina, gero ja rola norberak hartzen duena, ez? Azkenean idazlea ez da bakarrik idazle. Eta izanen ditu beste 11.000 funtzio edo hartu nahi dituen rolak horia. Aipuekin segituko dugu, Inigo Astizekin kasu honetan, izan ere Silvia Platen Ariel eta beste poema batzuk euskaratzen ari zelarik esan zidan itzulpena dela idazlearentzat gimnasiorik onena. Ados altzaude? Maiz esaten den zerbait da, idazle bati baino goiagori entzun diot eta egia da trebakuntzarako oso tresna aproposa dela eta ez bakarrik euskal idazlei esan nahi dute, idazle nazioarteko idazle haunitzengan pentsatzen aldugu ere itzulpen lanak egin zituztenak edo ez igual argitaratzeko, baizik eta trebatzeko eta ariketa estilistiko modura. Eta bai egia da bada trebakuntza ona, bazkenean zeure ganatu behar duzulako idazle horren teknikak eta idazle horren estilo eta tonu eta dena delakoa orduan eskua egiteko eta bestelakoak probatzeko, igual norberari okurrituko ez zaizkionak probatzeko eta korpus hori zabaltzeko,
aproposa da itzulpena, bai. Akaso, ikusleren batek pentsatuko zuen, zertara datorra, kontua da, itzultzailea zarela, eta gainera hori gutxi balit, Silvia Plazen eleberria, idatzi zuen eleberri bakarra, euskaratu zenuen, ia, zok ere espana ez. Hori da, duela urte bete, atera genuen hori da beirazko kanpaia, Silvia Plazen eleberri bakarra, eta bai horre, Silvia Plath bereziki poemangatik da ezaguna, eta erabiltzen dituen irudi piloagatik ez, eta konplexuengatik, eta hori ere nabaritzen zen novelan, eta horrekin ere borrokan ibili ginen. Zein heinean lagundu dizu ahots narratibo propioa garatzen eta sendotzen zure itzultzaile lan horrek? Esan bezala, bada modu bat behartzeko zure burua, euskaraz jartzeko forma narratibo batzuk, adibidez, eta hiztegia ere bai, asko garatzen alda itzulpenaren bitartez. Eta niri iruditzen zait, bai itzulpenak eta bai editoretzak biek lagundu diatela edo irakatsi diatela irakurtzen. Ez, batez ere, esanen nuke. Biek daukate hori komunean uste dute ikasi dudala edo trebatu naizela irakurtzen bi jardun horien bitartez. Izan ere, 2017an karrikaratu zenuen lehendabiziko liburua, ipuin liburua, orduko hauek, eta orduan asko nabarmendu zuten oso ahots sendoa zenuela, bereziki lehendabiziko liburua zela aintzat hartuz. Askok esan zuten edo askok esan genuen, ni ere txunditu gainen duzun lehendabiziko ipuin liburu horrekin. Nondik nora, esan edut zein enean hor, zait itzultzaile kontua edo erreferentea edo zer da horren gibelean? Ez dakit esaten, esan eskapatzen zait pixkate, olako analisiak edo egitea ez dakite nondik egia da, asko mamitutako lana izan zela hura, bigarren hau bezala, denbora asko pasatzen dut edo beti izaten dut oso motel idazten dudala, eta orduan urrats sendoz, poliki baina urrats sendoz ibiltzen naiz, eta ahotsen doarena hori irakurleek esan behar dute nik ez dut esanen. Erreferentez galdetu dizut eta iskin egin didazu. Bai, gauza bera ez, pixkate hoi kritikarien lana edo, izanen da, nik esaten aldizkizut izen parrasta batzuk, baina egia esan beti ahaztuko zait baten bat, oso memoria txarrekoa bainaiz, eta gainera ez da izanen luzitzeko besterik, uste dut. Editorea ere bazara, ez da? Banaiz. Ederki. Beste, aipatzen ari gara, lehen liburua eta bigarrena, eta atentzio eman didan txorakeria bat, ez da kabalari erreparatzen diozu, baina lehen ipuin liburuan 8 ipuin sartu zenituen, eta bigarrenean ere bai. Hirugarren bat egiten baduzu, ez da Hitlerri omenaldia eginen diozun 8 batekin, edo ze izanen den hori? Oinjai hain zuzen, ies eginen diot, 8 horri, ez izan da kasualidadea, gainera hasian pentsatzen nuen 7 zirela lehenengo ipuin liburukoak, ero hartu nintzen zirela 8, eta holan naiz osatzen, gutxiago izanen ziren, azken momentuan beti aurrekoekin gertatu ditzaidan, beste pare bat sortu, eta orduan kasualidade gutxa izan da. Parekotasun serioago bat, irudipena daukat, gai nagusia batean zein bestean dela, pertsonen urradurak, halako urratze uneak? Bai, badaude, horietatik esanen nuke hauek nabariagoak direla, igual urratzeak hemen. Iratxe Retolzak aipatzen zuen bietan inkomunikazioa ere bazegola, justu aurkezpenean ere Danalek aipatu zuen, Danale Sarriuartek, eta izan daiteke inkomunikazioa ere bietan, bi liburuetan badagona, eta urratzea ere bai hor krak bat
ez egiten du zerbaitek. Kasu honetan, izanen nuke ipuin liburu honetan nabarmenagoa dela hori. Uste dut Iratzek berak zioela, lehendabizikoan inozentzia urratzen zela hainbat kasutan, hemen urraketa sakonagoak daude, ez da urte batzu ere joan dira, eta... Baliteke, hemen urratzen dena da, zapaltzen duten lurra, ez, kasi, ez, pixkat hor pitzatzen, hori da, pitzatzen zaiena hori da, pixkat holan sendo uste dugun, ez, lur hori, zapaltzen dugun lur hori pixkat pitzatzen denean edo zalantzak sortzen direnean gure segurtasun edo zutarri horietan zer gertatzen da. Topiko bat bihurtu da, baina nik uste dut ongi azaltzen duela kontua, ez da, garai likidootan zein zaila den erroak ongi finkatzea, ez da, errotzea finean. Bai, hori da, eta Simon Weilek esaten zuen beti hori sustraitzea dela gizakion sentimenduri beharrezkoenetako bat, ez, edo halako zerbait, eta iruditzen zait baiet, denok behar dugula erroak nora bota izan, ez, eta beldur garela, botaz gero norbaitek helduko ote dien erro hiei edo, eta orduan hori da, lurra pixkat mugikor bihurtzen zaizunean edo, ez, kraskatzen hasten denean edo ze egiten dugun erro horiekin, ez, nora botatzen ditugun, nondik askatzen ditugun, eta, pixkat bai iruditu zitzaidan, ari nintzela idazten hortaz, ez, idazketa prozesuan noran laugarren ipuinean edo ninduan, ari naiz, pixkat berriak urketa egiten, eta ontaz ari naiz, pixkat, bai. Hor, aipatu dugu editorea zarela, eta aipatu duzu oso mantxo idazten duzula. Zein da kontua, autoedizio etengabean diharduzula, gogorra da editore izan da idaztea, deformazio profesionalak eramate izaitu autoexigentzian dira? Editore izan aurretik ere, holan zan, beraz... Editore harima izaren zenuen. Baina, egia da, kontzienteago bihurtu naizela edo ez, bai liburuaren produkzioaz esan dugu, baina liburuaren kate osoaz ere bai. Eta, pixkat balioa ematen edo ikasi dut, ez, editore izaten, balio ematen ere idazketari eta oso argi izan da, ni naizela hontaz bizi. Eta, badaukat joera pixkat ez hortako, gehiagi lehen aipatutakoa gehiagi beratzeko eta erretaz, eta mantxo ibiltze hortan igual izan daiteke bai. Ze garrantzitsua den edizio hon bat, hainbatetan ez dela aintzat hartzen, baina zenbat liburu erdipurdiko bihurtu dituzten liburu bikain editore honek? Hain zuzen gainera, nik argi neukan nire liburuak izan behartzula editore bat. Ni editorea izanagatik ere ez naiz nire liburuaren editore. Txalapartarekin argitaratu duzu, baina externalizatu duzu, ez da? Iratxerre Tolaza, arrestien aipatu duzu, berari enkargatu duzu. Bai, hori nahiko argi neukan eta planteatu nuenean etxean ere liburu bat idazten ari naiz, eta baina iruditzen zait hau, eta razorik ez zuten ikusten zuten, eta beraz, alde horretatik iruditzen zitean, liburuek editorea izan behar dutelako, edo behintzat ez, editore lana eginen duen norbait, distantzia batetik bidetuko diona testuari, eta azkenean idazleak badaki zer esan nahi zuen, edo ez da gauza da zer esan duen, edo nola esan duen, ez. Eta distantzia bera ere galtzen duzu zenbaitetan, ez da testuarekiko. Bai, niri neuri gertatzen zait editatzen dituan liburuekin ere, besteren liburuekin ere, 8. aldia ari zara berri irakurtzen, ez? Ari zara hori irakurtzen, baina aurreko 8 bertsioak ere irakurtzen ari zara, ez da? Orduan, batzutan oso beharrezkoa da distantzia hori hartzea, eta orduan oso argi editore bat izan behartzula, eta externalizatu
behar genuela, baita, pixkat, nire buruentzat ere, pixkat zilegitasun kontu bat ere bazegon hor. Eta bueno, iruditzen zait, Iratxek ezagutzen zuen nire lana aurretik, nik ezagutzen nuen berea, eta pertsona proposa zala hortzako. Talde idazketa aipatu duzu liburuaren aurkezpenean, azkenean nolabaiteko talde lana ere bihurtu dela. Bueno, bai, zaila da talde lan bihurtzen, aldako, ez esan dut, hain idazketa ematen dunean, eta badenean, pixkat gauza individuala ez, etxean, ordenagailuan nire kasuan egiten duzun hori, zaila da kolektibo bihurtzen, baina bueno, alden hortan saiatu naiz, eta holan izan dute ipuin bakoitzak izan ditu bi irakurle, irakurle izan dituzte, eta orduan horrela pixkat holan taldetxo bat egin, eta bai, pixkat modu bat izan da ere pixkat kolektibizatzeko bere zain individuala den lanketa hori naiz eta gero liburu bakoitzaren atzean 10 pertsona inguru edo egonen diren, zer dago maketatzailea, zuzentzailea, editorea, ez, inprentakoa eta berra eta bar. Berez badala eta kasu honetan are gehiago nolabait esateko. Dena dela bakarkako lanean, lehen aipatu zu mantxo idaztearen eta ez da bakarrik idaztea da, nolabait ere pentsatzea ipuina, ez da? Nonbait izaten dituzu ipuinak ez da meningeetan edo non gordeta, baina urtetan, nonbait? Bai, horre egoten dira hemen nonbait atzean, esaten dut beti, irudi bat, izan daiteke ideia bat, izan daiteke esaldi bat, edo ez? Eta hor laguntzen diate, urtez urte, eta lakoa bueno, lantzean joaten naiz elikatzen, ez? Irudi edo ideia horiek, orain adar bat, orain beste adar bat, eta azkenean abia egiten diatenean, ordeun hasiko naiz idazten, edo ez? Baina da zerbait daukadanean, bai, holan utxetik, ez? Eta orduan, bai, etortzen aldia, badaukat holan dokumentu bat, non hor ideiak edo apuntatzen, eta batzutan ikusten du, hau behitu, ez? Noiz etorri zitzen aurreneko irudi bat edo dena delakoa, eta orain ari naiz hontaz idazten, bai. Esaten ari ginen deserrotzea dela gakoa liburuan, eta nolabait ere fisikoki ere irudikatzen duzu, izan ere pertsonaia kasu askotan mugimenduan daude, ezta? Iruña barruan bat, bidaia batean beste bat, kanpin batean beste batzuk, badago horrelako mugimendu etengabe bat, iaia, ezta? Bai, hortaz ere, ondoren, desplazamendu fisikoa inbeste zeudela, jabetzen nintzen bazirela, baina hasi eta hau ere, ezta? Eta bai, ez bada guztietan, iaia guztietan egonen da, zeso, lairuz aldatzea ere, ez? Badago nolabaiteko aldaketa desplazamendu fisiko bat, bai, lagun batek argitaratu eta oso gutxira irakurri zuen, Leire Vargasek, eta berak esan zidan ikusten zituela mugimenduan pertsonaiak. Eta nik neukan holan ez irakurketa egin da, hori zan ez, pixka transitoan zeudela pertsonaia hauek, ez dira bakarrik fisikoki ez, mugimenduan fisikoki, baizik eta, bueno, ere zerbait, ez, lehen aipatutako pitzadura horietatik, zerbait kraskatu delako, eta beste toki batean daude, edo ipuinean bertan, ez, beste toki batera aldatzen dira, edo, bai. Ipuietako bat irakurtzen ari nintzelarik, pentsatu nuen, inoiz ez badakit ze bilabe sartu behar dudan, ez da izan auzotara joateko dituko dizudala, edo whatsappeatuko zaitu dela, ez da arrotxapetik alde zarrera, adibidez, badakizu, ze linea erabili behar den? Hoi da trampa hutsa horrebili nintzen behiratzen, baini gaina edo oinez edo bizikletaz ibiltzen naiz, oroar, Iruñan, beraz, idearik ez dut. Esetasun asko emate dituzu, konparaziora bilabesa lineen inguruan, gero unibertsitatearen inguruko ipuin batean emate duzu oso esetasun berezia, niri oso barrura iritsi zaidana, bueno, akaso kasualitate baten ondorioz, pertsonaietako batek irakasten du unibertsitatean pentsamendu matematikoa eta haren didaktika. Zergatik hautatu zenuen ikasgai hori? Bueno, zehazki hori izan zen, pixkat kontrapuntua egiteko protagonistarekin edo ez, hor bi pertsonaia dira nagusi,
eta orduan beste irakasleak literatura angloa irakasten du, eta beraz pixkat nahi nun, pixka kontrapuntua egin, baina ez zeukan, eta gero xehetasunena egia da, iruditzen zait ni irakurle modura estimatze ditut, eta idazle modura balio zaizkin niri ukigarriago egiteko, edo ikusgarriago egiteko markak agertzen badira, edo halako xehetasunak, eta egia esan, eraikitzeko ere nahi baliagarria zaitez, ukigarriagoa egiten zait, eta informazio asko ematen dute, esaten aipatzen badut, Ibil Bediren Goldea diskoa, edo azkena delakoan, esan denuke titulu hori daukala, giro bat jartzen duzu, bakizun gutxora behar noiz gertatzen alden, ez behintzat 2023a baino lehenago, eta... Orgasmoaren arrakalaren hitzaldia ekartzen duzu, konparaziora, edo beste uneren batean Euskal Jai Gaztetxea, geroakoa boksa, esan dute denboran kokatzen zaitu, oru bebera da, baina eraikin ezberdinak eta garai ezberdinak. Eta espazioan eta jartzen zaitu, eta bakizu igual, gutxi gora bera pertsonaia horren geografia mentala ere, nola baitekoa izanen da. Zeure buruaz esan izan duzu, ez zarela idazle irudimentsua, baina bai behatzailea, ez da? Txorakeria asko esaten ditugu, biztan denez. Baina, bai, esan izan dut ere oso, ezagutzen nautenek badakite oso memoria txarrekoa naizela, eta batzutan ere ez ahazteko idazten dudala, baina bai, ez naiz holan mundu ez dakit zer nolakoak igual sortzeko kapaz, irudimentsua ez naizela alde horretatik esan nahi dut, baina gero behatzailea bai eta lehen aipatutako xehetasunetan eta horreta jartzea eta bai hortan iruditzen zait, gero nabaritzen dela, ipuinetan. Horentxe jabetu naiz, saihesbide bat hartu dugula eta azkarela amaiera arte itxaron, esan dut, edo iritsi, esan dut, nabardura hori ikasgai horrena unibertsitatekoa iritsi zitzaidala oso barrura, gure aita jubilatu berriak ikasgai hori irakatsi duelako 30 urtez Nafarroko Unibertsitate Publikoa nahi zuzen ere, eta orduan irakurri nuen ez. Eta badakizu zer den, azkenen ikasi zer den, zesan nahi duen. Zesan nahi duen? Pentsamendu matematikoak. Pentsamendu matematikoa, no. Pentsamendu matematikoaren didaktika, nozio batzu baditugu, nahiz eta oso letretakoa naizen hori ere esanen dizut. Liburuarekin segituta, aipatu ditugu deserrotzeak, mugimenduak, hor badago background bat ere, edo bigarren planoko zerbait, eta dira, egungo hainbat gatazka. Ez da egit prekarietatea, etxe bizitza, Euskal Gatazkaren ondorioak nolabait esateko, ez Euskal Gatazka armatua bera, baizik eta horren ondorioak, ez da. Horrelako hainbat kontu daude, ez da egit zergatik bigarren planoan, edo zergatik background hori, edo? Esanen nuke ez daudela hain bigarren plano baten. Agian ez. Ez dakit, badago batzuetan asko oso pixu da, edo pertsonaiari eragiten diolako horrek, edo ez dakit, esanen nuke ez dagoela hain bigarren planoan, badaukala pixua ipuin guztietan, ze ere etxe bizitzarenak ere oso toki nabarmena du lehenengo ipuin horretan. Genero kontuak beste ipuian, pertsonaietako bat zeharkatzen du bete-betean. Begira, formulatuko dut aldera. Gogora etortzen ari zitzaidan, halako elkarrizketa bat egin niolarik Arantza Santestebani, esan zidala ezin genituela kontatu 21. mendeko gatazkak 19. mendeko iruditeriarekin. Eta akaso egungo gatazka kontatzeko modua hau da, ez da nik esan dut bigarren planoan daudela. Akaso ez daude horren bigarren planoan, akaso kontatzen ari zara gatazka horiek beste iruditeria batekin eta beste teknika edo molde batzuekin, ez da? Bai, hori oso ados nago Arantzarekin, eta gaina, oso interesantea da, ez? Berak oso diskurtso interesgarria du horren inguruan. Daukan, Eta hori egia da, berritu behar dira iruditeri horiek, egia da,
oin ematen du kontrarari garela, guztia berritu behar da, guztia berritu eta eguneratu eta apurtu zegoena, eta bueno, horrekin ere bakit ez duela hori izan nahi Arantzak, baina badago joera hori eta horrekin ere, bueno, ni oso aldekoa ere ez naiz. Baina egia da, beste garaiak aldatzen direla eta beste praktika eta diskurtso eta teknika batzuk badaudela gaur egun, zorionez, eta noski bai horiek baliatu behar ditugula hori aldi batetik, eta gero bestetik ere aipatuko nuke etorri zaidalako zure bi galderekin, zer da, auzi sozialak eta zer diren auzi pribatuak, edo zer hartu dan... Pribatua eta politikoa eta pertsonala. Zer hartu dan, pribatutzat eta zer hartu dan sozialtzat beti eta iruditzen zait, pixkat hori ere aldatzen ari dela, eta lako gaiak ere sozialtzat hartzen ditugula gaur egun edo hasi garela behintzat horretan eta elkarrelikatzen dutela gainera zinbestean. Teknika hitza, aipatu duzu, eta gogora etorri zait teknikoki halako erakustaldi bat egin duzula, ene uste apalean egitura narratiboi dagokienez, ez dakit, erabiltzen duzu lehen pertsona, hirugarrena, bigarrena, ahozkotasuna, denetarik erabiltzen duzu, edo denbora lerroari dagokionez, zenbaitetan ohikoa da, esan dut aurrerantzen dijoana, baina beste batean atzeraka egiten duzu, iruditzen zait alde horretatik erakustaldia egin duzula, baina kamerak piztu aurretik esan diazu ez dut nahi eta egin. Ez, nahita esan nahi nuen ugaritasunean, ez? Ez dut esan, ipun liburu honetan erakutsiko ditut, ez dakitzen bat forma narratibo ez. Ez, hori izan da nahita egin gabea, ez? Ondoren esaten, egia esan batek baino gehiagok esan dit hori, eta hori hain zuzen, nik ez nuen, gero errepasatzen hasi, eta egia da, molde diferenteak daudela, ez? Baina ez dut ugaritasuna bilatu, hori esan nahi nuen. Noski, badago hor helburu formal bat, edo helburu estetiko bat, kontatzerako orduan. Baina beti ere, historiari komeni zaion hori bilatzen, ez? Saiatu naiz. Behar bada azken ipuinarekin bai egin dut kontatuko dut honela, edo nahi dut historio bat honela kontatu, ez? Kamera bat jarrita bezala, eta non ez den ez sentimendurik eta ez pentsamendurik egonen, eta beraz kamerak grabatzen dituen elkarrizketak keinu eta horiek baizik ez dira emanen, eta hor bai egon da olako deklarazion de intenciones bat, aurrez, baina besteetan gehiago izan da, historia horri zer dagokion ongi edo zer historia hori kontatzeko zen molde egokitzen zaion. Deserrotzen kontura beste galdera bat otu zait, zuri egiteko, eta da Iruña asko dagoela ipuñotan, tafaia gutxi edo bat ere ez da tafaian deserrotu zaren, Iruñan erroturik sentitzen zaren edo nola dagoen kontu hori? Ai, zait asko gustatzen hau, egia esan oso beti esaten dut tafaiakoa naizela eta banaiz, eta egia da lehenengo ipuin liburuan gehiago agertzen zela esplizituki, behintzat. Nafarroa erdialdera eta bai, behar bada, eta tafaia bera, ez dakit esplizituki, baina ez izenez, baina bai tafaiako paisaiak eta erreferentziak agertzen ziren igual esplizitatuta. Ipuin liburu honetan nahi da Iruña gehiago agertzen dela, orain bertan bizi naiz, orduan nahita ez, jotzen dute hurbilenera. Baina, badago ere herriagoak dien eremu batzuk eta hor tafaia eta ingurua izan daiteken zerbait. Eta, Iruñan gustora bizi zara, horrekoan, horrelako elkarrizketa batean, aingueru epaltzak zioen, jada, asko aldatu dela, eta jada ez dela hain zuria eta hain heterosexuala. Zuk aldatuta ikuste duzu, edo nola ikuste duzu? Seguraski aingeruk badauka ez erresana horreten eta perspektiba, bai, hobea, nik ez dakita inbeste, hori esateko, esanen nuke baiet,
aldatzen ari dela eta hoberako, hala bada. Eta bueno, gila da behar bada, oraindik ere oso bereizita daudela eremuak, ez, non dauden batzuk eta bestek. Eta, bueno, pixkate egingo genu ere, holan elkargune gehiago, gaizki ez. Laba bezalako elkarguneak konparaziora. Horretaz ere galdetu nahi dizut, esan du Iruña aldatu dela, Euskalgintza ere aldatu alda Laba bezalako elkarte berriekin? Bai, ez bakarrik Laba bezalako elkarteekin, baina Euskalgintza oro har urte batzuk badira, ez? Sumatzen dela hor bai adibidez, ez dutela balio lehengo diskurtsoek edo behar bada beste molde batzuk hobesten direla gaur egun eta bueno, bai, aldatu da eta aldatzen ari da eta hoberako ere bai, eta bueno, gero daude beste gune horiek, ez? Laba bezalako guneak beste modu batean ere ari direnak, eta ez bakarrik Iruña, Nafarroa osoan ere badira beste lako elkargune batzuk, eta adibidez Errigoraren harira ere... Zertan dira ezberdinak? Nola definituko zenuke molde berri hori? Ez dakit, egia esan nahi dut, maten du jarraipena egon badago, ez lehen aipatutakoarekin berdin, ez dela apurtzen dela, baina ez dut uste... Jon Celestino horreko batean kate begi ez, mintzatzen zen da kateari jartzea beste kate begi bat, alako elkarrezetan eta honetaz ari ginela. Azkenean non baitetik gatoz ez, eta hori edan dugu eta hori hartu dugu, eta horregatik gaur egun gaude gu, eta horregatik ere Laba bezalako proiektuak sortu ahal izan dira, lehenago bazegoelako, eta ematen du orain Nafarroan ezakitez ekialdea eta alako mezuekin edo ezakitari garela magia egiten edo txisteratik ezakitzera atera dugula, eta ez da horrela, aurretik bazegoen lurra landu hain zuzen orain hasi ahal izateko zerbait, ez? Eta beraz bazegon horre zerbait, eta orain ari dira kimu berriak ateratzen, eta kimu forma diferentetako kimuak, eta nik uste badagola gainditu direla gauza batzuk, ez dela igual gaur egun Iruña batean ez da inbeste zalantzan jarriko proiektu bat euskaraz bizi nahi duena, aldarrikatzetik harago, baina horrek ez du funtzionatuko beste eremu batzuetan, eta ez du funtzionatu behar gaur egun, esan nahi dut. Eta ez du funtzionatuko, holan aplikatzen baldin badugu, eta zuzen behar dugu tokian tokiko proiektuak eta atako direnak tokiaren beharretatik eta egoeretatik ere bai, eta bueno, horra nik uste sareago ari garela, eta hoxe, nahi baino motelago ere bai batzutan, baina bueno, perspektiba gehiago dutenek esanen dute, eta esaten badute aldatu dela eta gauza batzuk ongi egiten ari direla. Bat, asko eskertza izutez esan izana perspektiba zabalagoa duzuenok, hau da ez deitu izanari izahar zuzenean. Irudipena daukat bai aldatu dela kontua. Bi, oso tafaiarra eta herrialdekoa geratu zaizu analogia edo metafora lurra, hazia, fruitua, osongi, ja bete duzu zera hori. Eta demoraz gaizki gabiltzan ez, azken kontu bat aipatu nahi nuen. Bueno, lurra eta hazia eta loratzen ari dira hainbaten gauzat, asko aipatzen da musika, Iruñerriko estena nola loratzen ari den azken bolada honetan, seguru asko ilustrazioan ere bizitzen ari da horrelako zerbait, kaso, ez da horren beste aipatzen edizioan gertatzen ari dena. Izan ere, erretiroa hartzen ari dira hainbat gizonizko editore eta lehen lerrora salto egiten ari zarete, hainbat emakumezko editore gazte. Anes Laba zure lankidea, Usu Errazkin ereinen, zer gertatzen ari da hor? Bueno, alde batetik esanen nuke gauza natural bat dela. Argitaletxeko 35
urte badituzte, batzuek behintzat, 35-40 urte, beraz, releboa tokatzen dela, ez, orain tokatzen da. Eta gero, emakumeak sartzea, ere, esaten nuke, gizartearen joerarekin bat datorrela, ez, eta pixkat, kontua da, aipatzen dela, emakumeak edizio gintzen, eta ez izanen balitzu bezala, lehen ere, zeuden batzuk, horran Txinemendi Zabal edo, adibidez aipatzen aldugu, baina, ez dakit, iruditzen zait, nabarituko dela partez, ere, ez igual hainbeste produkzioan, nabarituko da adibidez egiteko moduetan, iruditzen zait, asko jotzen zan lehen argitaletxe bat, editore bat ez, eta lotura horri eta editorea zan argitaletxearen irudi eta eledun eta dena ez. Eta oso gauza, proiektuak ere baziren asko sortu ziren oso proiektu pertsonal modura. Eta orduan, logikoa da ere pixkatez lotura hori egitea iruditzen zait, gaur egun pixkat sortzen ari dela gauza koralago bat. Eta egiteko moduetan nabarituko da pixkat ere ez bakarrik emakume aipatutako izen hoien presentzia, ez, argitaletxeetan, baizik eta, bide bat egin dugu, mugimendu feministak ere bide bat egin du, eta ez alferrik, hoi guztia nabarituko da nahi, eta ez, espero dezagun. Lurraz beste ginen dugu, elkarrizketa amaitu beharko dugu, izan ere denbora gortu zaigu plazera zurekin solasean. Mil esker. Zure aurpegi hau. Bat. Itzultzaia ala idazle, zer zara gehiago? Orain zurekin nahi naizela idazle. Idazle eta itzultzaile ala editore, zer zara gehiago? Eskaintzen diodan denboragatik, editore. Editore bezala testuetan gorrotatzen duzun akats bat. Harrapatzen ez dudan akats hori. Beti joaten dira testuetan. Gustura itzuliko zenuken liburu bat. Hau dira, baina bat aipatuko dut, Ani Ernoren Lezane. Ipuingile guztiei egiten zaizuen galdera, noizko eleberri bat. Neko amorragarria da galdera hau. Eta esanen nuke eleberri batean kabitzen den istorio bat daukadan erako. Gomendatu txalapartarena ez den liburu bat. Batez bi, aipatuko dut itzulpen bat eta sormen lan bat, orain berriak biak, batetik Aitzane Usandizagaren Zomorrotu liburua, ipuin liburua hori ere, elkarrekatera duena, eta bestetik Irene Puigadasen Puskak, Amaia Palauzagak itzulia eta Igele argitaletxean aterata. Eta Laba elkarteak damola, zergatik, argatik, torrita probatu. Igual entzun da zure hau txak.